Orion, Zarautzen, Ibarran, Usurbilen, Sagardotegian, Itxasontzian, Tabernetan, edota Flixartean. Lady Gagaren abesti komertzial bat oinarri hartuta, letrari buelta eman, koreografia asmatu eta herri-zerri zabaltzeari ekin zioten Gipuzkoa Zero Zabortaldekoek. Tokian tokiko babestaldeak sortzearekin batera. Helburu bakarra dute, zubietan honezkero eraikitzen hasiak diren errauskailuari ezetz esan eta moratoria aplikatzea. Planteatu genunean historia eta irureun bat juntatuko baldin baginan mundiala izango zala eta jendia deba izatezu, zuek erotuta zaudete, nola hainbeste bertzona, nola dantzan, euskaldunak izan da. Azte bete faltan edola, bai plaza beteko zala eta fuertia jungo zala. Eta ala izan da, bai. Garo den larun batean, antolatzaileen arabera, 3.000 pertsona jarri zituzten dantzan zubietan. Benek eta behin, Gipuzkoar guztiei zorionak, ikeragarria izan da gaurko hau hemen. Gezurra da, Gipuzkoarrok etzaigula dantza egitea gustatzen esaten dugu nian. Hemen ikusi da, Gipuzkoako herri pilo bateko jendea bildu gara. Esateko, herri bat dagoela horratzean, herri batek ardura, eman ezkeo ardura hartzen badakiela. Izugarri izan da, Zubietako herria Gipuzkoako herritar guztien babesa sentitu dugu. Azkenen argi dago erauste planta inork ez dula nahi, badagoela hondakinak kudeatzeko beste modu bat, eta hori da gaur hemen ikusi dana. Osasuna, guztion, Gipuzkoaren osasuna kiston kaltetzen dulako, ingurumena ere bai, ekonomia ere bai, 21 urte dago morrontza, bankuen eskutan uzten digute, eta uzten digute erabakietan ere, ez bakarri mailegua, eta erabakiak ere bankuen eskutan daude, eta morrontza politikoa ere. Diputazioan daudenak eta Donostiako udalean daudenak, testimonialki lehen harria jarri nahi zuten, beraien indarra, boterearen indarra bakarri da, makinaren indarra. Gipuzkoako oligarkia alde batetikan eta beste aldetikan herria, pulso bada. Eta indarrera kustaldi bada. Behaiek behaien modura eta guk gure modura. Konponbidea badago. Badagoelako martxan, bai Usurbilen, Hernanin, Oiartzunen, Antzuolan, Debagoinan ere zabalduko da. Atezate, kasu honetan, ematen dizkigun emaitzak adierazten dute Usurbilen 101 biltzen degula. 111 baino ez dela. Hondakin errefusatu errestoa. Bizpahiru urte baino ez dira behar Gipuzkoa osoan emaitza berbera lortzeko. Beraz ez duka zentzurik, esankik ez burik, erraustegia bezalako, aterabide toksiko bat bideratzea. Kutsatzen duenak ordaindu behar du. Birziklatzea izan beharko litzake derrigorrezkoa. Ez daukagu eskubideikan planeta hola hain gratuitoki zikintzeko eta kutsatzeko.